Kaixo guztioi. Infografia honen bidez, Goierri Eskolako Administrazio eta Finantzetako taldeak aurrera eramaten duten proiektuaren berri eman nahi dizuet. Proiektu honen sorreran, Goierri Baiarako hiru erakundek parte hartzen zuten. Batetik, Goieki, Baiarako Garapen Agentzi bezala, bestetik, Lortek, Ikerkuntza Zentru bezala, eta Goierri Eskola Lanbide Heziketako Zentru bezala. Honen helburua, ikasleek bideragarritasun plan edo negozio plan bat egitea, Baiarako enpresa erreal batentzako. Ikasleak benetazko zerbitzu bat eskaintzen dio enpresa bati, suertatzen diren arazo eta erronkei aurre eginez, eta aldi berean ikasketak menperatuz. Honek ze onura dakarzkio gizarteari, batetik, ikaslea errealitatera gerturatzea, beraien ezagutzak praktikan jartzeko aukera ematea, jakintza batzuk lortzea, eta zergaitik ez lan aukera bat edukitzea. Bestetik, kompetentzien garapena. Zeharkakok diren kompetentzien lanketa, komunikazioa, talde lana, kooperazioa izan litezkeen bezala. Eta nola ez teknikoak izan litezkeenak, merkatuaren azterketa, analisi ekonomiko-finantzarioa eta abar. Eta horrela, ikasleek eta enpresek egindako elkarlanaren bidez, sinergiak sortzen dituzte.